Herria da bizitzen oso alde batetik oso urduri eta oso pozik. Jende gehiena ja prestatzen finala eta aldan hobetona egiteko. Galdu irabazi beti txapeldun. Haupa Jokin, eutxi atzeak abalin mare, Jokin txapeldun. Egia da, herritarrok arro sentitzen gehazutaz. Haupa Jokin eta iganden amezketa txapela. Bueno, momentu zamen gabiltza parrandan, gero ikusiko, gero igual apur bat urduri edo, baina hori momentu ondo ikusten dugu. Zai edo lasateu, baina nik seguro xamar dauket aurten bai, aurten txapela emango deula amezketa. Osea, hundi, Oainik txapela gabe etxerek, da aurreneko txapela goze horrekin gatozek eta aber ondo ateatzen da. Beste partido bat da, azkenan beste pelotaleku bat, beste pelotak, beste egun bat, eta nik uste final bat oso berezia da, eta nik uste ez deko zer ikusirik ez. Egin urten finale itxita neharra galdein ziugen, da aurten finale itxita ez du neharri gehin, horrek esan nahi dik, gaur egingo deula. Bueno, larrabetzutik bizkaitarrak izin dabe bai, Altuna alde. 22-6 Altunak irabazi. Nik uste sak eta restuan lauterdian eta mano-manoko jokoan nik uste oso garrantzitsua dela, ez? Bai sakatuta bai restatzia, eta nik uste igual gako nagusitako atorren gola, eta bueno, partidu hasieran nik uste ere beti finaletan tentsio handia baten dela, eta partidu hasierare garrantzia handia izango dela. Aurreko egunetan zemuz egontzean, lo ondo inezun, egunen bertan zemuz sentitzean, faktore importanteak iruditzen zaizkit ez, eta bueno, Altuna nik uste egun hauetan azitiala, ez? Ez daukela hortako bate arazoi, alde hortan lotxagabe da, eta bere onurako. Eta bueno, urrutik demostratu, hiru final dauzkela, irazik eta ez daukela arazoi hortako ere. Gorra, oso gorra egia esan urrutiko etxeak kriston txapelketa egin du aurten, kriston momentu honen dago, eta Jokinek asko jokatu beharko, txapela irabazi nahi baldin bau, baina bueno, hemen dago, aukera badauzke eta venga. Uste baino estugu da gauze, urrut izan favorito, klaro, baina Jokin ikararri da joatzen da, ez dakik abertzi pasatzen. Etxe dago Jokin, baina ez gerturatzen da, baina ez da barrapatzen, eta berroin bukaera honetan beste martxa sartu eta suerte pizka dukan.
hogeita banak nik uste txokon pelota bat eman dutela hila tanto zana. Eta gero behak arriskatu indarra izan dula, eta azkenan gezkia eta zaigota. 0-1.